Egunon, hirukote, zatozte zukaldera. Gozari mundiala prestatu dugu. Fruta, madalenak, esnea... Ze goxoa. Gaur indarrak biltzea komeni zaigu bai. Baina, Marimo, zer dara biltzu? Dena lurrera. Txukun urrutialakoa. Kontxoli de Montri barkatu, urdurinago, korrika datorrela eta. Lasai neska, denok gaude emozionatuta. Nik emozionatzen naizenean, kilimak sentitzen ditut zabelean. Ui, eskuetan. Oi? Ara, masaietan. Ui, ai! Inurritxoa korputxo zoan zehar. Upo lore zuei ere gustatzen zaizkizu, ezta?